Eta horrela beste hainbat konturekin, baina ez dit hainbeste inporta asunto honek. Egin duzu gero erabateko konpromisoa dugu, zuek, daukazue, 2018ko oinarriekin, legebiltzarrean onartuko oinarriekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak jarraitzen aldu konpromisoa izaten. Eta esan diguzu mozio baten adostasunera mugatuko algera horrelako gauza bat onartzerakoan, eta baldakizu zer etorri zaidan burura, Bilduk agindu zuenean Foru Aldundian, ez naiz akordatzen hitzez hitz nola zan, baina usten dut independentzia agintzen zuela 6 hilabeteko epe batetan, eta hori agintzen zuen mozio bat onartu zela. Arrezkerostikan hilabete desente gehiago pasadira, eta oraindikan ere zoritxarrez urruti gaudela esan beharko dugu. Bitu, ara, zer gertatzen da hemen? Daskat papelak. 2016an onartu ginu zen zuekin batera, eta nik uste dut adostasun importantia izan zela. Oinarriak eta printzipioak etan daude legebiltzarrian. Baina non dago askatu beharreko korapilua? Gure ustez, askatu beharreko korapilua ez dago legebiltzarrean, non adostasun handi hori badaukagun eta 2016tik arrezkerostik makina bat aldiz, baina eta berriz errepikatu dugun. Korapilua dago Espainian. Entzun esan ditut, zuen EH Bilduko koordinadorearen hitzak behin baino gehiagotan esanaz, Pedro Sánchezekin, legegintzaldi hasieratik konpromiso batzuk, edo, dakatapontetu martxua, egota bateko martxua. EH Bildu dio su apoyo a Pedro Sánchez porque prometía hacer las cosas diferentes en 3 ámbitos, en lo social, en la política penitenciaria, ciertamente está haciendo las cosas diferentes en la política penitenciaria, y en la cuestión nacional. Eta behin eta berriz aipatu izan du, lo de la cuestión nacional está sobre la mesa. Nere galdera da, nola dijo aquí zue, el tema de la cuestión nacional. Seguk, Pedro Sánchezen investidurarako sinatu gendun, papel bat eta puntu desente dauzka, eta laugarrengo puntu bat dauka irakurriko dizuet. Guk sinatzen deguna publiko egiten dugu. Zuek maigainean, omen dauka zuen konpromiso hori ezagutzia, interesanti izango litzake. Guriak honela dio, eta Pedro Sánchezek investidurako zerarako sinatu zuen. Alderdien eta erakunden arteko elkarrizketaren bidez, estatuaren egituran tokian tokiko identitateak aitortzeko behar diren erreformak bultzatzea, eta hala badagokio beharrezko lege aldaketak adostea Kataluniako auziari zein Euskal Autonomia Erkidegoko estatutu berriaren negoziazioari eta akordioari irtenbide egokia aurkitzea xede bien sentimendu nazionalak kontutan hartuta. Bada, nola esango nuke, una redacción un poco alambicada, bai? Eta pentsatuko dezue, etzala izan erraza hau lortzia. Handaukagu, zer gertatzen zaigu? Ez dakit zuei zer gertatzen ari zaizuen, baina interesanti izango litzake jakitia. Hemen argi dagoena da, Euskadiko eta Kataluniako alderdi abertzaleak gutxieneko batzuetan ados jarri beharko ginatekeela eta estatuari planteatu halako, premisa batzuk indar handi batekin. Eta argi dagoena da baita, horrelako eztabaida bat benetan fundamentoz irekitzekotan, 3 elementu beharrezkoak direla. Bat da borondate politikoa. Zuek dakasuena, guk daukaguna. Eta ez da politia, elkarren artean, zuek bai, ibiltzia. Bai. Bigarrena da proposamena, zuek eta guk sinatuta legebiltzarrean dagoena. 3. da aukera. Kontua da. Zein da aukera? Guk nahi deuna pentsatu da, Espainiako gobernuaren agintaldiaren bukaera honetan eta behar badak gehiago legegintzaldi berri baten hasiera izan ote daitekeela. Aukera. Hala balitz, elkarlana beharko genuke.